Erraiten genuen, itzordu nagusi bat, garrantzitsu bat, biziki mobilizatzailea aldu zaigu hilabete untan, Ogoian, manifa Baionan, manifestaldia Baionan, etxe bizitzaren problematika, duzira Ipar Euskal Herriko Kontseilu Sozialistatik, aipatu baino lehen manifa hori, eta dena, nun kokatzen duzue etxe bizitzaren problematika hori? Guk uste dugu etxe bizitzarena bezala, beste hainbat arazo, ekologiarena, genero problematikarena, goseteak, gehela, edo zer gauzak kokatu behar ditugula beti gizarte baten baitan, ez baitira kasualitateak, baizik eta kausalitateak, bortxaz zerbaiten gatik irauten dute gizarte honen baitan, ala baita, ez baitira puntualki orain agertzen, baizik eta etxe bizitzaren problematika bazen duela markadak eta mundu guztian gertatzen da, ez da Euskaldunei, Ipar Euskal Herrian orain txek gertatzen zaigun zerbait. Eta horregatik uste dugu behar dugula kokatu gaur egungo gizarte ereduan, gizarte antolaketaren baitan, hau da kapitalismoaren baitan, etxe bizitza eskubidea ez da bermatua denentzat, denek ezin dute bizi etxe duin batean, zergatik, diruaren menpe baita eskubide hori, eta denek ez baitute diru balintza berdinik, eta aparte gizarte antolatua baita, kapital akumulazio logika baten baitan, hau da kapitalak diru gehiago egiteko interes horrek erabakitzen du gizartuntan ahmak ekoiztuko diren edo erremedioak. Ez da giza beharren arabera antolatu izan, ahmak ekoiztuko dituzte, ahmekin diru egiten alba dute. Eta orduan berdin, etxe bizitzaren problematika uste dugu kokatu behar dugula gaur egungo gizarte kapitalistan, eta uste dugu soluzioak ere ukan behar ditugula perspektiba horren jakitun izanik.